son guzientzat ona, que veo en los domingos mutila nahi duna. Se acerca las muchachas, cenar gallo bana, escúchame atento. Arratsaldeon, okerkale irratitik, hemen gara berriro ere bueltan urteta pikuren ostean, gure atalarekin misterioaren ontzitik. Mentxe gode, berriro ere, misterioaren ontzia, 2.0. 2.0 gai edo atal berriak argitzeko prest, Bai, eta gehozta indartxu etorri gaituk, baina esan ingo du. Jonte eri eta Bai. Gorka Sagarraren eskutik. Oiteko. Beste behin. Gauze, zeren inguruan azitzein, oze martxa. Gaur tope etorri nok. Tope, adrenalina, endorfinak eta tope zeskat. Oain bizikletan ematziot ordu bete, jota fuego, oain trail ziok modan. Metele! Hori. Bai, gehozta gehiago, leheno batek esan zin, hola Instagramen ateagoan da, hostia, ahora todo el mundo se pone a correr, tal, y bai, el otro día me dijo uno que la sensación de correr y la sensación de terminar una media maratón y una maratón y que dan ganas de llorar y joder. Estaba Sanchi, bestia, después de pagar 30 euros el dorsal seguro que vas a llorar. Bai, izateia. Bai, gaur egun Modan ziok, modan jarri dira, bai trail, karrera. Bueno, kirola nik uste generalian, Bai. zeatikan, pandemiatikan aurrea, crossfit eta olako zeabiek. Ba, Dana jarri dira la modan. crossfit, aerox, dana peteta Aerox. ziok. Poliportiba juteiz eta dana peteta. Garirik aldeu jok, gari, zehorze libre balt, zio. Dana okupauta. Bai, baina nik esan on bere garaian, bueno, ja karreretan da hori hasi nintzanean da, gaina hau hori osasuntsuagoa orain arte ezagun bizitza baino, eta gaina igual diru aurreztuko nulakoa, no, hori zapatuan lagatzen zen duen, hori 80 euro juerga, no, gero ez kalkuloak ateatzen da, dorsala dala, igual 50 euro, zapatiak, Bai, kamisetak, bixerak, kaltzetinak, gero gelak, erlojua, bueno, azkenian kilometrajea ere, porque karrerak ez dira normalean hurbil izaten. eta ez aztu. Kriston dirutza. Eta kantzontziak, bai, porque hor karrera tartian bakik, hor potro tartian dana iurtzi hor zula uitituk. Hor kondimentua. Eta baita, eta kao, behin, 22 kilometro inda kantzontzi hori, hor txotxe gatzeituk. Bai, hor dirua jutek, dirua. Hostia, tontuan garestia datzea, traia, baina bai dagia mentalmente eta fizikoki ere exigitu dituen gauza dala, baina gero eskerri duten duzu. Hori, entreno horiek gero karrerako egunean, ondo sentiarazteizu, karrera batek amaitziak, eta bueno. Bai, nik irian pentsatzen, Oen dala urtebete hasi gintuan hor handutza iotzen hor, tei etorria eta asteazkenetan handutzeko entrenamentu egite eta handutzeko treia egin genin, da hortxe hasi nintzen, geho betagarrire egin genuen, eta ostia, kriston sentsazioak amaitzia egiak, baina ez una odisea, hor kriston, ja ez de karrera beha bakarrik dek, dana Da inguratzen duan, hori, dana da hori. hasieratikan, ja aurreko egunean, ja hasten zea, hori pixkat modifikatzen zure alimentazioa, hori pasta plateroa sartu berdezu, ez dakize, ura eran, hidratuta dauteko aurrengo egunean, gorputza eskantzau, eta ja ni aurreko egunean hasten naiz ja, ez dut loz ondo egiten, ja hori tripetan dakazu nervio horiekin, gero goizian esnatzen za ilusioakin, ber gaur fizikamente ondo nahona, errankak ondo askaten, birikak, burua ere azkenian, eta ez dakita hori, prozedura hori, karrera lehenuotikan amaitu arte. Eta gero amaitu ostian ere, hori gero rekuperazioa, batzuan lesioak etortzen dira. Bai. Baina la hostia, hor hasierako, metako hasiera hortan, ni akordatzen jabein dela hilabeten genuen izasako hortan, bakarrik hor jende tartian jartzea iztazatek. Lehenengo aldiz pentsatzekena, bueno, amentxo nitxok, gaur ondo ingoiat, kontzentrauta, preparauta, aurreko egunetik ja makarroia lepo janda, eta bueno, eutzi. Aste izkorrika, lehenengo 5 kilometro ondo ititu, ja, kontzentrauta, pulsu ebeitzen, bestia, eta ja, 12 kilometroan zatek, ja, lehenengo aldiz. Ze hostia itea nik hemen beste biru basurden tartian aldapagora aurrekoan izerdi dana jaden, eta gau, izerdia, baina ezkirik aldapagora hua, orduan aurrekoan ipurdia gak, eta ez dek batea grada hori da. Baina segi, eta azkenien, hor beti zio bat, 15 kilometroan, 22 kilometro egiten baituk,
hor betizio bat. Venga, tu, que no queda nada. Unai porkulo hartzea. Benetan esatia, Egunen baten bat hartuta nenekin emango idat. Jo, gertatu izan da, ja maratoi batzuk indituta, igual, hori, 15 kilometro eta venga, ja saien hain desure, eta saien hain desure, hendikan bieren geratzen dizkit, osea. Mira, chaval, todavía te come la zapatilla. Mítico ere, que vas bien, Ibai, si tú supieras cómo de jodido voy por dentro, osea. Hankak txikiuta, igual, berauna txikiuta, ez dakiz, Oain dala, azte bete kilimon ingen. Ta ez egit, horre uste organizaziokoa jartzeiela baten bat otarre goian, otarre da kriston aldapa, hau ez dakizuena nik enakian, eta ondo sufri bet. 45 minutu, hola, gora behitu gabe, bera beira, eta gora. Ta horre uste organizazioa beti jartze dela baten bat goixan, txatik gena. Venga, que ahora es todo pa abajo. Mesedes, hori esateunak urrengoan nerekin etorri, urren gurtian kilimonitea, eta nik esango jot, venga, txabalote, que ahora es todo pa ojo. Ta gaina beti izateko la personaje sendo eta indartxu hietako bat, hor, korrikaldi gutxi indaguak, baina bai. Kontuz esate zuen, porque barruti di joana, ostia, malaletxia sartzako, horrek batzutan launtzeu malaletxiak. Hori bai, hemen eten bat itetet. Hemen dikan aprobetxatet, eskertzeko Mendaroko antolakuntza, ze ondo? Kilimoneko antolakuntza. Mendaro izateko Bidia superondo indikauta, jende asko antolakuntzan, dana ondo, tio. Egualdi hona etoko zen. Egualdia ja ez da baien esku, baina, jode, ez dakiz bat edizio bazen organizatzen, baina urtero bera duaz. Bai. Así que mendikan, Mendarori, eskerrik asko. Eta llegada ere, metako, alfombrilla horita lehan. Alfombrilla pixkat, telebistakoa, te sientes importante. Musika pixka jartzen bai, gladiator bezala jartzea, izo. Hostia, oi bai, beti jo baten bat, hola, 22 kilometro lau ordutan iteikena, eta hori akostauta du, horri gladiator baino pirritxe eta porrotx jarri berko jo. Baina, bueno, bai, guapozio, modan, eta traia bakarrik ez, lehenok ere komentatu crossfit modenziok. Bai, crossfiten mundu hortan ez gaina dituak, ni oin da urte batzuk iten nuen, baina ja lagatagat. Baina hor, kuriosia bezala, gaur, egotea grabatzen, sokak igotzen batzuk, apulso bestia, hankak, el pinzamiento eta... Ba, hori, teknika. Ni dagat hor, duda existentzial bat ez dakitzu kaldia esan argitu. Duda o misterio? Misterio, du. A ver, Misterio is coming. Ite benian, ez dakit batzutan polikiroldegietan, o beste batzutan nabe haundi horietan, no? Kamiseta kentziana, zeda, errigorra, o... Ez dakit, galde buitet, ez dakit. Ez que horrekin pixua kentzek? Pixua. Pixua, tiak. Osa, laguntzi harren da. Karo, kamiseta zemeitu. 150 grama, hori gutxio ibiltzeko. Vale. Ez teke, akusteko, ez da izarre. Ez que nik askotan bideoetan, da, noria mutiak eta beti kamista, eta ez dakit, igual, sosatik izangoa bere arraziogiko du. Baina hor egoteitu pare bat ez diena kentzei kamisetaik, etzik izeba egen, batzuk kentzei, beste batzuk ez. Hor misterioa. Misterioa, bai, hori entzulen buruan latzeiu, hor bakoitzak bere iritzi eukikeik. Baina bai, hor kristo misterioa ziok. Baina top, OCR karrerak eta ere, hain dela aurreko asteburu honetan izan da beste bat, topei. Holako bat inberdio, baina horiek garestia dituk, Garestia, bertamar, euro. Bertamar. Dorsala, hori entzun dut. Eta gero, kamiseta, trapo zikin bat ematek etxea, eta ala, kontento. Baina, bintzat, guapo zio. karrera eta gero, argazki atatezu, hori desafío de guerreros, ez dakiz historia izatean. Espartano. Bai, Espartano, vamos a la guerra. Lokatz, baina, potzu bat salto egitek eta. Egon nintzen igandian, izketan, lagun batekin nintzuana hori, karrera hori, eta esan zian probetako baten, pasau bezala sare bat azpitikan bezala, eta bai dana, hori, bustinak, bustitze zinala, orduan ja, argazkirako ja, como, me dejau la piel, dana zikinduta ateatzeko argazkian. Bai. Orduan, hor pixkatere marketing puntu hori baka. Guapo zio, hoi bai. Batzitu €30. Itek lehenengo kilometroa, porque izate, kilometro bat, ostakulo bat, holako zehose. O kilometro erdi, ostakulo. Ez, hausan 10 kilometro, 25 ostakulo. Igual, hori, asita ez da gizema metro iteituke korrika, batzitu €30, eta lehenengo ostakuloan, 1 minutu itxoin bihar, aurreko zenutrio mangarran batek, zia, ostakuloa pasarte, eta ikuste, saiau, eta beste saiau, eta hi hor, sai. Zi, hostia. Ni aukera bat ziok, ez? Hor, burpiz iteko, burpi. Bai, baina uste torre, bi modalidadea hausela. Batzuk omendia elite, da kompetitzen duan jendia ja rollo serio,
eta bestiak, moztakit amateur nolakan izena, baina, adibidez, ezin behar zu pasau obstakulo bat, batek penalizazioaka denborana, eta bestian amateur horretan, igual da burpiak edo, hori jado sekondo erakutzako goizietan iteko burpi horiek. Goizeko postetan iteko badia. Eta alba da, lehenungo. Hor ipazio bat Instagramen goizeko ordu bitak ekitzakena. Horaz izartuta ordu bitak. Ez da horaz hartu, ja afaltzen du, eta lo hartu baino lehenu ja esnabiten da. Ez diklo egiten, esnatzeko ja desperta hori lo hartu baino lehenu sonatzei. 400 burpi, eta gero se desarrolla personalmente. Bai, tatuajin berdek, hola lepuan, haundila. Mendi vuelta eta lanea. Oideak. Hori modan. Osea, taierrea gero tornilloak itea lo que sea, hor loin gabe. Bai, eta tornilloen tartian batetik bestea burpi bat. tornillo burpi. Bai, kirola tope jarriek, ja gaina udara oain bertan dakau, eta oain diketak jo. Bakizu ze kirole bai daun modan, nire egon nintzen murgilduta eta oain dikan nao, padela. Hostia, el padel. Padela da mundu bat behin sartzeana oso zailan ateatzea. Nien osatu. Nire intentzioa zan, ez dakit, hastian padel jolastuko eta bi padelo, ja kontura orduko, zabe hastian 3 o 4 jolasten, hori aplikazio raro batzu, yo soy 3,6, yo soy 4,2, yo soy revés, yo soy derecha, la sacas por 4, me la traigo dejada, osea, dauz hor termino batzuk. Hori deporte danetan, isla, hostia, nik ez diapate ulertzen, ni padela ez digutu, baina trailian ebaziok, korrika eta cuántos tiempos, cuánto el kilómetro, desnivel positivo, desnivel negativo. A 4.30, hostia, eso es una buena media. Hostia, 24K con 1006 desnivel. La hostia, dice. Horri ikasi, ejército ematik horri. Hor terminologia ikasi, ¿verdad? Hori crossfitia mesela, dana ingles gartute, Eso es la hostia. Ni guten nintzen oso noizi amein, Hernaniko izman denontzatera. Da, juten zinean da, pizarra, amruap, no sé qué. Danak ingleses, no sé qué, combat, curl, no sé qué. Butterfly. Oi, tximeleta. Danak ingleses, eta ez tezu aguten, orduan gano. Ez basea eguneko tasunean juten, ez anteatzen. Eta beti, esplikazioak eskau, hau ze da, estos son sentadillas. Ah, vale, orduan ze hostia digartzen dugu. Squat, body squat, no sé qué. Handstap. Ja nahi kostau zaigu eson ingles aprobatzia, oaina altura huetan honekin hastia, zela. Eta hori, eta gaina geho, eta arnaz ez duke ibili behar. Igual kamiseta horretik, presio hori ikentzeko, presioa. Amigo, orduan baka bere doble sentido. Bai, ondo zio, kirola tope. Animatzi zuegu, oain diko animatu ez baina trail bat hone baldin bat zuen probau. Zuk adibidez, orain, eman dezagun daula tipo bat, o tipa bat, ez du nahi inoiz trailian probau, eta nahi duna hasi. Ze konsejo emango ziozuno aztekotan, hola? Laste izango ditu, handutzeko entrenamentuak. Animatu. Gu aste azkena eta igual, aurten igual gehiotan igoko gea. Bueno, momentuz aste azkena arratzaldetan. Bai, hori obligatorio. Zazpita erdik aldea, handutzi gotzen deu, poliki azten gea, ibiltzen, hola ritmo hartzeko, geho ere pixkat motel juten gea, eta geho bajatzeko konfiantza hartze deu, eta pixkat korrika pixkatin, da mendila soltatu, eta ondo tortzea. Eta behin pare bat hilabete indakeo, hor dakau itziarko kopraixetan, proba politia, 14 kilometro, eta handutzeko traila, itziar trail. Oso politia, ni hortxe zintzen, gure lagun handerrekin, ez zin ondo pasa ere. Bai, horre nahiko sufriu zuen. Bai, abendikan esatengo deu, aurten sorpresa emango dula, denbora jetxiko deu. Igual txapelduna ez tatako, baina... Ez, hortxe hortxibriko haituk. Lehengo 1000 artian sartuko da. Hoi, la hosti izan nuen. Epiko izan zen, bai. Ez que pakizu hortatzen, oain ja, bueno, apirila erdian gauz, ja, laizter maiatza, jendia nahi izateu, igual hor, labarra aldeko petril horretan, hori kainak eraten egon da, igual kirola itia baino oso gustoko auki behar dezu, sakrifizio hori iteko. Eta gero ere bazio jendia hori kontuan eukitzeikena, datu hor labarrekoa, eta zatik, bueno, noiz egongoa labarreko petrila beteta, bale, atzaldeko zazpiteretan. Orduan pasako nahiz. Zazpiterdik orduan txe, korreka iten hasiko nahiz. Hoi la hostia, nik ez diatu lertzen. Baina, beti zio baten bat. Hor da, misterioa. Gaina, askotan gertatzea eta nahi gabe niri gertau izan zait. Igual, zu askorrika, eta
paseoan sartzen jendean aurrian, nahi gabe, hankagaztia askarro korrika Eban. bezera. Ostia. Tipo, hostia, no, boi fresko. O, askarro, jumene, sasi, azkenean zuretzako da, baina. Gertatzen da, Baina, batzutan bai. oinain esan zula labarreko, labarreko, hauain ez dizkiela atzen, zilak eta ematen. Ja, igual petrilla da. Petrilla da, ondar gainetik hasi, eta zea nio, itxas gainean. Ta gaur goizian jai eukidet, naiz, zea bat hartzen, hotelian, kafia. No jodas, hotelea sartu ez kafia hartzea? Ize, paga extra kobra balde egi. Oen dara 3 egun kobrau nuan, desan, venga. A toma por culo, hostia. Uinak a tope. Urteko kapritxua bota, Hostia, kafia hotelian. Ez du, serio. 3 euro kafia. Osa, indala hilabete bat, 2,50 zan, ez da gitez nian presio ego deben, o Kiston kafia hori. igual behiak ja gutxio dauz. Bai. Aurreko hilatetik igual zea onda, zian, bakas lokas o hietako zea bat. Hori zea, Trump, kafia Kolombiatik hartze eta arantzeles, hauek amigo, egin ingo ziren. Horri goda orduan. Etzegi, baina tortillare igokoek, Hor misterio. madalenak bai, hostia, paga extra ya a tomar por culo. Ja, bueno, ja, baina este guztia Bai. arroza eta jaten da hori nivelatzeko. Tu, oain izan dekena uinak hori, hotel hori. Zea, kirolakin lotuta gimnasioa tope ziok, Beteta, gimnasioa goizetan. Beteta. Hor gure kuadria amaos pare bat, hor apunta bianak akutxillo, esateana. Bai, ez da eskusa txarra, Batzuk giltzei hori, nobedadia, kirolagin azteko. Gimnasio bat irikitzen badie, bertan apuntatu. Zapatia polit batzuk ikusten baitut, bueno, korri gaiten hasiko naiz, eta hola zapatiak erosiko izkiat. Eta toma, por culo, igual baten bakarrik atea, eta zapatiak etxian, baina ez dek eskusa txarra. Mendira anima nahi baldin batzu, hori ere hona zapatia polit batzuk erosi, eta noizien behin mendira jun, ibiltzen, eta poliki korri gazi. Bai. Hori bai, oain mendik aurrera, hotela ipatu egula eta ondar gain, itxas gain, labar, eta hotela. Hor lauda, bueno, eta gero txiringitua ja, dagoeneko txaro jarri du, txiringito nesleko urdin hori. Piruletak eta egotea, Ojo, kominola. txiringituak. Hotelian, kafiak, 3 euro bali badizkik, txiringito hietan regaliz putatek, 10 euro pasa bali jo gizki. Baina, egotea pixkat urtuta, eguzkiak Biuntuta? Obia, hobeto sartzea. Obia? Bai. Iba kinderra nola gogo egi, gara urtuta egi. Kinderaina papelian behin pehauta eta hor mingaina Bai, pasatzen bai. jozu eta hori harra. Hostia. Inberria, bezala txokolatia. Bai, baina jarrizki egi, ja, zera, txiringituak. Etzegi, baina debako taberna danak playa aldea jundituk. Deban etzio taberna ia isa. Eta asteburuan, zea, txurreria otea alamedan. Bai. Txurreria esan, baina ondoko bi bankuetan, hor umiak behien jostaiu zarra saltzen. Zepa denbora? Impostua patzituzte, o zeze? Etzegit. Hor lizentzia zingen batitu. Arkitektuak, o? Hor leno, zamen, gure dualtzen bate jungo zan da esango zion. Papelak nun dituzue. Nun dituzue papelak. Ez da, baina hor bi banko, dana umez beteta, han jostaiu zarra, panpinak eta kromuak eta netikan saltzen, eta, nizan hon, a ber, impuesto. Dirua, eta ber, workbookak eta eskolako Bai, workbookak sosa eta erosteko. Gaur egun gaztiak ere, ja, juerran talenu gaztia eta dirua berdu, Hostia, bain workbooka esan diatena. Emprende horiak. Arkatza itxiri? Bai. Atoma Bai, por culo. orain Guain, dela- kuadernoak eta nun eustituk. Aste bete hobia, nik kuaderno batzeztet ikusi hain dela maosturte. Ez, hori egila eta workbooka gutxio. Bai, zenbat urte ditu arkatza, lehenguan berriketanen etortzen Etzekit. albiztia. Epiko, hori bai izan dekela Urte epiko. de xente, un mitiko. Bai. Ja, notatzea, urtiak aurra, duazen ala, ari daizten negozioak. Eta tabernak eta, batzuk ere irikitzen dabiltza. Hor jubilaua ere berhartu debe berriz. Bai, Baskaldu enik inaugurazioan. Bueno, Baskaldu, merienda o dana batea ingenin, ez? Da, ondo, nire nintzanean. Ez. Ez, nire nintzanean. Ba, izan nuen, Baskaia, merienda eta faia dana batea. Bueno, 3 Hoi en bai, 1. ez kantidades, denboraz. Kantidades, ja, No, 3 en 1. meriendare etzan aiatzen. Baina, bueno, bai, hor txasidia animatu dira, eta hori notiziona, porque bestela taberna geuko gea. Mateu, deba berriz dara indarra hartzen da gauza txuku niten, porque ondi azkenengo 6-8 urte hauek nahiko egoera txarrian egon gea. Eskaz ibili baitu. Batzutan obrekin, da ez dakize, negozioanak itxita. Ostia, obrak, oain arrazekau itziarren.
Itzi, semaforo aia txarra zen, baina baina bide horrekin egun elgoi bartikan buelta guztia eman berdet. Hori zen, noizko dakabe pentsauta... Nik entzun diat 6 hilabete. 6 hilabete? 6 hilabete hori hola duten baldin bade. Joseus. A toma por culo. Baina tokatzen zaizu noiz behinka, San Roketik gani gotzen, eta norbait itziartikan geizten ez dakitian baseritako baimenduako eso, baina segun zein tokatzen zatzun, ez baka maniobratzeko kapazidade asko kriston aldiatze dira. Kristonak! Bai, eta bio hiru segidan tokatzen baitu, a toma por culo. Bai. Eta aste honetan ere izan da, beste Euskal Herriko itzulia, beste historia hori. Baita? Jaseus, moztu zeben elgoibarko rotondan, eta ezin de bara etorri, aste buruan. Nahi tokauz izaten bete-betian. Ba, hostia, gauz asko da asko kontatzeko. Ez que, dana nahi duzan, ja, dana programaten hemen ezin da. Eta hori gioi gabe etorri dela. Bai, baina hemen improvisatzen hasten gara, eta bakizu. Bai, nik uste, oengo bigarren temporada honetan, animau zeitzeste, igual. Entzulen baten batu ekarriko del. Ba, igual hasiko, igual jendia imitatzen, igual aditua diana zail baten obestian o lo que sea. Baina hemen entrevista serioak ititu. Hemen txantxa gutxi da. Txantxa gutxi, bai. Misterioa gutxi, bueno. Misterioak askotan nahi gabe horratatzea. Bai. Ba hori, izketan zauzen nian, ba, ata iteia. Eta horiek argitu inberdia. Hostia, esan die, apaiz berria ez degela invita utxarra. Zin apaiz berria. Apaiz berria, zera mutrikukoa. Anistia. Bai, lehen urtean bodan, o... Bai, maialenen boda. Maialenen bodan, horre zautun. Xelebria, Xelebria, horretik. Igual hori animatzen baldin bada, hostia, horri... Gora paisak. Misterio asko, egon gitu, elizaldian da. Oain azte santua atorrela gaina... Hostia, tope hiliko, jendia jungo da, mesetara eta. Bai. Gu ez jungo. Hor pixka da anima inbertik asuntua, mutriko barra bestela geozta gutzo ikustet. Ebai esate dizut, galtzen nahi da, ja... gauza elizkizunak, bai hiletak, mesak eta... Kristautasun, zera... Indarra galtzen nahi da, mundu hori. Horri ire 2.0 inberko jue, Iglesia 2.0. Igual, hasi berko diak, emede, ba hori, mesetako abesti normalak eta igual ja tunina sartzen, no? Ba, amerikanuek eta ite, ba, hor, tipo, dantzan da, hori guapo zio, Gospel. Baina, lehen gudan deban egontzan, kontzertu bat ikusi ginuna, guapo, gospelana. Bai? Bai, euskaldunak, bai. Bueno, ba hori, igual, temporada honetan baten bat inbiteko deu. A ber, animatzen baten bat, hola, entrevista xelebre bat itea. Bai, baina, beak, aukera dezala gaia, eta horren inguruan, gu, zutani, bari, kamaleonikoak izatea, eta danataz dakigu, eta ez bakigu, jakingo bainu bezala iteu, eta aurrera. Ni amendik kanpoak kriston sosuan, hau. Hori bai, kaskua jastizkia eta jota, buah. Ba, oso ondo, iritsia, nik uste lehenengo saioko amaiera. Bai, ez tetik usten denbora, zenba duan grabatzen. Ez da, nik hemen, igual zio. Nik uste eta minutu bagoa zela hemen izketan ja nahikua. El misterio del tiempo. Baina jumerko gara faita eta... Ostia, faldu, bai. Hala da. Ba, ongi izan eta izan utxe. Aio.